hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hemen txagaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrazkero Euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea.
Horrelako gomendio gehiagotarako, hementxe gaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrezkero euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hementxe gaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrezkero euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hementxe gaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrezkero euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hementxe gaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrezkero euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hementxe gaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrezkero euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hementxe gaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrezkero euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hementxe gaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrezkero euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hementxe gaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrezkero euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hementxe gaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrezkero euskaltzaindiak gomendio bat eman du hauen kontra. Orduan, asko zailago gomendatzen dute, bai digeritu eta bai digestio erabiltzea. Horrelako gomendio gehiagotarako, hementxe gaituzue. Kontuz erabili lixeriketa eta lixeritu hitzak. Euskara batuaren sorreran hitz hauek maiz erabiltzen ziren, baina arrezkero euskaltzaindiak Egunon, berriro, goiakasi hartxaldeon, atxeren aldiaren ondoren, orain ongi iruditzen balin bat zaizue, laugarren puntura pasako gara, batzordeak eskatutako agerraldia, inguma datu basearen bitartez euskerazko produkzio zientifikoaren argazki eguneratu bat aurkezteko, eta gurekin izango ditugu gukoak, Aitor Benguetxea, Ane Sarasua eta Iñaki Alegria, uste dut ja aretoaren beste aldean daudela, orduan beraien bila joango naiz, eta bera
Bueno, esan bezala guko ordezkariak ditugu gurekin, inguma datu basearen bitartez euskarazko produkzio zientifikoaren argazki eguneratu bat aurkezteko. Eguerdion eta Sorkuntza eta zabalkunde horretan ezinbestekoa da unibertsitate mailako produkzioa ekoiztea eta gizartearen esku ustea. Produkzioa ulertuta, liburuak eta aldizkari zientifikoak. 40 urte luze hauetan 750 argitalpen ekoitzi ditu guztiak unibertsitate mailako alorrean, izan zientifikoak, aldizkariak edo izan liburuak, eta ekoizpenetik haratago eta gizartearen esku ustetik ere, euskarazko korpusa landu dugu eta terminologian eta sintasian ere lan handia egin dugu terminologia hori finkatzen. Lehen esan dut, egoitza akademikoa Ibarren dugula, ez da gure, ala penitun badaukagu, Ibarko udaletxearekin, 25 urteko ibilbide bat, eta ia 1000 metro karratuko jauregi bat gure esku utzi zuten, konpromesu hori hartu zuen nueuk, eta 25 urte eta gero, apozez esan dezakegu, gure ikastetxe akademiko horrek, Ibartik, erakusleiho bat eman digula, gure proiektu hobeto gizarteratzeko, udatik haratago gure jardunan askunde bat bizitzeko, eta presentzialitatetik onlinera saltoa emateko. 25 urte gabiltza online titulazioak euskaraz ere egin daitezkenak aldarrikatzen, eskaintza hori diseinatzen, eta beti eredu pedagogiko, metodologiko bat oinarrian hartuta. Egia da, teknologia beharrezkoa dela, ikasgela virtuala beharrezkoa dela online irakaskuntza batean, ezinbestekoa dira baliabide teknologiko pedagogikoak sortzea, baina beti ere teknologia jartzen dugu eredu pedagogiko eta metodologiko baten pentsu.